Aurreko urtean, festetan, Beñat eta Xabi eta inkietude ekologista zituen pertsonak hasi ziren jai ereduaz eta reflexionatzen eta erabaki zuten Donostiako piratak behar zutela beste ikuspegi berri bat eta sakondu ikuspegi batzuetan. Eta hor hasi zen ainguraren ideia. Aingura dauka bi ikuspegi, alde batetik aingura bota, izango dela hemen finkatu eta bertako produktuak eta bertako gauzak eta daramagun erritmo bortitzari pixkatela esaitasuna eman, eta bestetik aingura jaso, aingura jaso eta norantza horretan eta beste bide barret batera goazelako piratekin batera. Aingura azkenean sortu dugu hainbat helburu eta hainbat printzipioren gainean, ez? Nagusiki desazkundea, esan dugu bezala, gelditu eta kontsumo eredu berri baten alde edo alternatiba horren alde, bertakoa ekologikoa aldenean, eta gero, badauzkagu ere, 0 kilometro filosofia, 0 zabor filosofia oinarri, no logo filosofia ere badugu helburu, eta, pixkat, naturarekiko errespetu hori eta bizi eredu jasangarri baten alde. Aurtengorako asmoak, hasi berri geran ez ere, ez dira asmo handiak izan, baina azken finean ia egunero badugu zerbait, ez? Lehenengo egunean kale jiratik hasi, bigarren egunean igandeaz erromeria daukagu Urgulen, sardinerak eta pirata bihurriekin batera, eta gero ja, astelena bordaia, aste artean elektrotxaranga topaketa, eta gero gure egitarauan dauzkagun bi puntu garrantzitsu, ostegunean musikreta festa bat, azkenean ingo dugu flamenkatik, piraton gunetik bizikletan atera, Txantxarreka gaztetxera etorri bertan kontzertu txiki bat eta luntxu bat egongo da, eta hemendik gero Kortxonea gaztetxera mugituko gera, han ere kontzertu bat eta gero handik flamenkagunera itzuliko gera. Hori ostegunaz eta gero larun batean Aingura kofradiako bazkaria egingo dugu, bertako produktuekin eta produktu ekologikoekin prestatutako bazkaria izango da, eta horren aurretik Donosti mailan dauzkagun herri eragileekin azoka bat antolatuko dugu kaian bertan. Guztiak gaitu aspertzen, otakitzak eta kesak jendearen nau.